Zeo goxu gauzaina, porrotx. Lagunok, gaur Arnasa elkartea ezautuko dugu. Dagoeneko 30 urtetik gora dituen elkartea. Fibrosi kistikoa bidiken gaixotasuna dutenen elkartea da Arnasa. Egunotan koronavirusa dala eta geuretzat ohikoak bihurtzen ari diren ohiturak Arnasa elkarteko lagunek oso ondo ezagutzen dituzte bere ohiko bizimoduan. Bai, jende asko dagoen tokietan maskarilla eramatea, edo gaixotasun hori dutenen artean 2 metroko distantzia mantentzea, eskuak askotan garbitzea, hori egin behar dute fibrosi kistikoa dutenek. Bidikak ahul gaixorik dauzkatelako. Eta Arnasa elkarteak lan egiten du haien bizikalitatea hobetzeko. Gizarte, osasun, tratamendu psikologikoen bidez, haien egunerokotasuna bermatzea nahi dute modu osasuntsuan. Lagunok, zuekin gaur Arnasa elkartea. Eta biziposa.eu zen, 10 elkarteen mikrodokumentalak aurkituko dituzue. Bizipostu zaitezte! Egin voluntario, egin babesle, munduak guztiontzat beharko luke. Gora biziposa! Eta gora Arnasa elkartea! Bai goxua!